Etxeko gai. Ondo dakigu zer den kamioia zamatzea. Hogeita bost urteotan tokiz-toki biltzea. Ondo dakigu zer den koitxe betxi guatea. Autobuses plazera koitxe betxi horre. Atera txoixo panprona Tokiare zorio da Jara eta bosurte Eta torko direnak Lanaren ondotik jai Eldu den urtiane bai Lanaren ondotik jai Eldu den urtiane bai Lan indara aurrera eraman daitu tarte muga honekin denok gara alaitu siusen indiara ia zeretan naizu festa antolatzea Tokio nahi dugu maizu sinetzi dugu Eskola duelaiki Guraso irakasle Bekasle hok noazki Eskola handitu da Tokio alain ere du da Bai unelatzean Bai festantolatzean Atera txoixo panplona Pamplona.